Eta gero, ja herritik kanpora, Gernikera, edo Mundekara, edo Erromerietara, Jaietara. Gure kuadrilien, eskan kuadrili zatitxuen zen. Batzuk hasi zen Gernikera juten, da beste batzuk errezen gelditzen ginen, ze, klaro, gu hemen entretenidu itzen ginen. Datorren hastien zerrengo dugun, da beste zerrengo dugun, eta neskak eta mutilek egoten ginen, osak ezkendu neukitzen Gernikera jun bi herrik. Diru ebegitzi, Gernikera juten bazinen, erropape barrez behar zen duzen, ezin izango zen, zelan jongo zinen herriko erropakin. Orduen, errezen gelditzen ginen, entrenabe pagan bier, eta Gernikera juten bazinen, kas bat hartu marek ezin zinen buelteu. Bentzete, kas bat hartu bierra egon zen. Eta batzuk juten ziren, eurepe bierra aukibien, ze gure kuadrileko neska batzuk harina zizien biherrien. Da bestiok, errezen gelditzen ginen. Beti planak itzen, urrengo nora juez, errein, edo hango jaize dato, zerrengo dugu jai horretan, holan.